Ia 1000 bat hautetsi gara udalhitzaren parte. Eta beste guztiek ateak zabalik dituzte, beti izan dituzte zabalik. Datozen 4 urteetan gehiago izango garelaren itxaropenarekin emango diogu hasiera legegintzaldi berri honi. Makil horrek guztioi indarra eman diezaizuela, opa dizuete aurrean duzuen bideo honetan. Ireki begiak eta begiratu egungo errealitatea. Begira ezazue, Ipar Euskal Herria erakundetzearen alde ireki den prozesu eta adostasun anitz eta zabala. Eta norabide horretan jorratzen ari den bidea. Ez da ametsa. Ikus ezagun, Nafarroan ematen hasi den aldaketa. Aurreko egoera behin betikoa zirudien arren gauzak aldatzen ari dira. Hau ikusita, esan dezakegu, inoiz izan dugun aukerarik onena degula gure aurrean. Udaletatik Euskal Herri osoan lan egiteko. Euskal Herri osotik, Euskal Herri osoarentzat. Batzarra ez da ezeren bukaera, zerbaiten hasiera baizik. Udal hautetxien udalbiltzar eraberritzeko prozesu eraikitzailearen hasiera.